Bigarren hitzaldiari ekingo diogu. Mikrobioa, gaitza, normaltasuna eta naturaren natura. Arantza Etxeberria daukagu gurekin. Ez, zuretzako da, bai, hori zuretzako da. Bai, mikroa gero hurbildu zozu, zuregana gehiago, ze onlinekoa lehenago kezkatu egiten zait. Hori da, hola, gertu utzi zozu, Arantza Etxeberria daukagu gurekin. EHUko logika eta zientziaren filosofia saileko irakaslea da. Filosofoa eta zehazki biologiaren filosofoa. IAS Research Group on Life, Mind and Society, taldeko ikertzailea ere bada. Eta, bueno, besteak beste, bueno, hainbat, noski, <clears throat> hainbat argitalpen ditu, eta besteak beste berak gai hauen lantzen ditu. Autonomia eta individualtasuna biologian eta medikuntzan, garapenaren biologia ebolutiboa, heriotzaren ikuspegi biologikoa eta zientziaren filosofian zehazki sailkapenak bai zientzian eta gizartean, Fokua generoan eta arrazan jarrita. Gaurkoan, gogoeta filosofiko batekin datorkigu, patologiaren gainean eta normaltasunaren gainean. Patologia eta normaltasuna zer diren, nola ulertzen ditugun eta nork ebazten duen, erabakitzen duen zer den bat eta zer den bestea. Nahi duzun, Arantza? Egun on guztioi eta mila esker, Xabier, aurkezpen zaindua egiteagatik. Entzuten da ondo? Bai. Esaten dio tekniko, bueno, bai. Hurbildu gehiago, bai. Hurbildu? Bai. Zure gain. Hola? Hobeto? Bueno, Loreak idatzi zidanean, okurritu zitzaidan izenburu hau pixka lolailoa dela konturatzen naiz, baina erabaki dut ez aldatzea, pixka bat arraroa den arren. Bueno, Xabierrek esan duen bezala, ni zientziaren filosofiako irakaslea naiz, EHUn, eta nire lan arloak biologiaren eta medikuntzaren filosofia izan dira batez ere, eta arlo horietatik, pixka bat, abiatutako hausnarketa batzuk izango dira. Batzuk, Mario, aurreko hizlariak esandako antzeko, ideiak, dire, uste dut, ikusiko duzula oihartzun bat badagola gauza batzutan, beste batzuak diferenteak. Nire gai nagusia antolatzeko erabili dudan tesia da bizidunak organismo ingurumen sistemak direla eta azaltzea, eta birusaren inguruko argilunak aztertu ere pixka bat. Bizidunen biologia ez da makina batena bezalakoa, isolatutakoa edo independentea. Bizidunek ez dute aldez aurretik ekoiztutako atalak edo piezak batuz sortzen duen antolakuntza. Baizik eta beraien izaera autoantolatua da eta ingurumenarekin dialektikoa dela esan dezakegu, interaktiboa. Orduan, ezin dira organismoa eta bizi eta bere ingurumena bata bestea gabe definitu, eh? Organismoaren aldaketak ingurumenaren, nean atzera elikadura moduko batez aldatzen dute biziduna eta bera ekintza berriak egitera bultzatuz. Eta hau askotan, biologian, medikuntzan ahaztu egiten da. Adibidez, ulertu dugu askotan bizidunak genez eratutako izakiak direla, kontuan hartu gabe geneak eta ingurumenak organismoaren bitartez duten interakzioa edo elkarrekintza. Eta pentsatu da baita ere, geneetan edo orokorki gorputzetan, burmuina barne, dauden akatsak direla gaixotasunak. Medikuntzaren filosofian, horren ondorioz, gehiengoaren ikuspegi batek pentsatu du gaixotasuna sortzen dela gorputzaren atal batek ez duenean funtzionatzen ondo. Erreferentzia estatistikoa kontutan hartuz. Eta eztabaida asko egon dira horren inguruan. Eta pentsatu da baita ere geneak edo gorputzak aldatzen ikasiz gero, izaki hilezkorrak egiteko gai izango garela. Hori izan baita, adibidez, transhumanismoak pandemia hau etorri arte behintzat aldarrikatu duena. Gizakiaren izaera mugatua gainditu egin daitekeela eboluzioa horretara bideratuz. Harari eta hainbatek, eztabaidatzeko moduko kontua dela pentsatu izan dute orain arte. Baina pandemia honek nabarmen ekartzen du mahai gainera ingurumenarekin ere oroitu behar dugula. Modu askotan gainera. Egingo dudana da virusarekin edo mikrobioarekin berarekin hasi eta horien inguruko ikuspegia zeharo aldatu baita, azkeneko hamarkadetan, zientzian eta filosofian. Eta horiekin batera biziari, eboluzioari eta bizidunei ditugun aurreiritzi asko kolokan jarri dira. Medikuntzaren ikuspegia bera eta helburuak ere, nolabait aldatuz. Hau izango da pixka bat, nere, gainetik egingo begiratuko ditudan, gaiak, baina batzuk, denbora ondo kudeatzeko edo saiatzeko kudeatzen, batzuk, ez ditut detaile guztiarekin kontatuko. Mikrobioak edo virusak zer diren kontutan hartzeko, pentsatu behar dugu edo kontutan hartu behar dugu mikrobioen gaia, omnipresentea egin dela zientzian eta filosofian azkenengo behintzat, 4 hamarkadetan. 1980ko hamarkadetik aurrera mikrobioen mundua berraurkitu egin dela esan daiteke eta euren rola eboluzioan eta biziaren antolakuntza orokorrean nabarmendu da, behin eta berriro. Garrantzi handiko ondorioak ekarri ditu euren azterketak. Adibidez, Margulis bezalako biologoen lanaren harira, sinbiosiaren eragina eboluzioan azpimarratzen da. Eta nola individuo biologiko berriak mutazioz baino aurreko formen arteko elkarte hibrido, sinbiotiko edo kolaboratzaileak egiteko duten joeran, bilatu behar dela. Carl Woese, bezalako biologoek biziaren zuhaitza genealogikoa zalantzan jarri dute. Eta transmisio horizontalaren eragina aintzat hartuz, gero, eboluzioaren patroiak zuhaitz itxura baino, zuhaixka enredatu moduan agertzen dira. Adibidez, hor dago, ez, Carl Woesek baizik eta Ford Doolittlek, baina baita ere, transmisio horizontalaren, biologo teoriko batek, egindako, biziaren zuhaitz berria, non ikusten duzuen bezala trabez, dauden transmisio horizontalak. Orduan, biziaren, irudi orokorra aldatu da funtsean eta hiru zelula mota daudela esatean, bakterioak, arkeak eta eukariotak, eta hori izan zen batez ere Carl Woesen, ekarpena. Gilbert garapenaren biologo bezalakoek berriz esan dute bizian individuo zatiezin homogeneoak baino holobionteak, daudela. Eta horiek nabarmendu behar direla, eta beraietan, holobionteetan, mikrobioek makrobioen beharrezko atalak osatzen dutela euren arteko integrazioa eratuz. Eta beste hiru filosofo hauek, Maureen O'Malley, John Dupré, Thomas Prade, modu batean edo bestean, egin dute lan, azpimarratuz ohiko bizidunak, normalean bizidun hitza entzuten dugunean pentsatzen ditugunak, hau da animaliak, landareak, onddoak, horiek, beraiek deitzen diete makrobioak, macro edo makro edo ez dakit, mikrobioekin osaturik egotearen ondorio filosofikoak zientziaren metafisika eta praktika zientifikoak ulertzeko, beharrezkoa dela. Orduan, 19. mendean, Pasteurrek eta Koch bezalakoek mundu mikrobianoaren existentzia, bakteria, kontxoak eta protozoak, nabarmendu zuten, eta hauen eragina gaixotasunak sortzean. Hala ere, Pasteurrek ezin izan zuen oraindik, virusa aurkitu. Amorruaren kontrako txertoa garatu bazuen ere. Virusak oso, izaki arraroak dira eta begira, Arundhati Roy, idazleak, pandemia garaian idatzitako artikulu eder batean esaten du, nork begiratu dezake berriro ezer, ate heldulekuak, kartoizko kaxa, barazki poltsa, imaginatu gabe zipriztindurik dagoela ikusezinak, hilgabeak, bizigabeak. Diren blob, ez? Ez dakit nola azaldu zer den blob bat, baina horrelako horre agertzen den tankerako gauza bat da. Euren xurgatze kuxinak gure birikei itsasteko zain. Horrelako irudiak ikusi ditugu virusenak, eta nik uste dut biologian edo medikuntzan bertan, askotan jendeak irudi argiagoik ez duela, virusa zer den azaltzeko. Erabili dian irudiak, bitxo esan zaio, eta behin eta berriro bitxo erabiltzen da. Sutea, Jose Luis Arzuagak esan zuen, ez, bitxoa ez, sute moduan ikusi behar dugu. Uhinak, olatuak, horiek ikusi ditugu asko, batez ere bigarren, hirugarren olatua datorrela. Tsunamia, nolabait, gainera datorkigun zerbait, zer, jakin gabe. Bueno, horiek guztiak, irudi horien atzean dauden, kezka edo somorro guztiak, eztabaidatzen dira biologiaren filosofian ere eta biologian bertan virusa zer den azaltzeko orduan. Ez delako oso izaki argia zentzu horretan, edo behintzat, bera aztertzen hasten direnean zientzialariak eta filosofoak nolabait jasotako ikusmoldeak aldatu egin behar dituztelako. Orduan, zer dia eztabaidatu da, ea bizidunak dien ala ez. Patologiakein lotu dia normalean virusak, eta baina lehen, Mariok esan duen bezala, ez dia huts-hutsean patologikoak, Kolaboratzaileak ere badira, eta hori ez badugu ulertzen, ez dugu bizia ulertzen. Identitatea, gure identitate zelula anitza egiterakoan virusen eragin evolutiboa kontutan hartu gabe ezin dugu azaldu. Orduan, batez ere kontutan, hartu behar da, ze, aldaketa egon den, aurreko mendeko, laurogeigarren hamarkadetik hona virusa azaltzeakoan. Medabartarrak, hauek, dira Peter Medabar eta Jen Medabar, idatzi zuten, hiztegi honetan, esaten zuten virusa dela berri txarra proteinaz bildurik. Orduan, hor, nolabait, alde batetik zegoen, virusaren irudi zientifikoa, azido nukleikoak, direla, izan RNA, izan DNA, eta etengabe ugaltzeko gaitasuna dutenak, eta proteina kapa bat, dute. Eta ez dute metabolismorik, eta ez dute erreplikatzeko, makinariarik. Hori guztia erabili behar dute zelularena eta zentzu horretan parasitoak, dira. Eta baita ere esaten dute, 1983an argitaratutako, biologiaren hiztegi honetan, hiztegi filosofiko honetan, ongia egiten duen virusik ez dela ezagutzen. Virusa beraiek, argi eta garbi ez dute inongo trabarik esateko, patologiarekin bakarrik, berri txarra bakarrik, dela. Hori da aldatu dena gaur egun, asko. Eta hori nire ustez kontutan hartu behar dugu, beste, gizarte mailan, medikuntza mailan, aztertzeko pandemia bera. Orduan, gaur egun medabartarrek, zuten, ikuspegia virusarena kalean eta egunkarietan mantentzen bada ere, nolabait, guztiz zaharkitua dago. Gaur egun askoz ere ikuspegi neutroagoa dagoela esan dezakegu eta nolabait, esan dezakegu, virusak direla zelularrak ez diren izaki evolutiboak eta zelulak erabiltzen dituztenak ugaltzeko. Eta hemen biologian dagoen kezka, ez dut asko sakonduko hortan, baina kontutan hartu, badagoela nolabaiteko, ikuspegi bat esaten duena biziaren, oinarrian daudela zelulak, beti. Eta biziaren antolakuntza zelularen, oinarrian egin dela. Carl Woesek, egindako lanak ere ekarri zuena da, lehenengo sailkapena egin behar duguna biziarena da zelula motak, eta izango ditugu hiru domeinu, hiru zelula mota daudelako. Bale, virusak ez dira hor sartzen, eta zentzu horretan esan da askotan eta askotan, ez direla, bizidunak. Nik ez dut esango bizidunak direla. Bakarrik esango dut, badaudela ekarpenak edo badaudela proposamenak beraien bizia mota azaltzeko. Batzuk esan dute agian laugarren domeinu bat osatuko dutela. Eta bigarrena, azken finean gehien egozten zaien akatsa edo gabezia virusei, bizidunak direla esateko da, ez dutela, elkarrekintza edo interakzio baten ondorioz egiten dituztela beraien funtzioak. Eta, claro, argi eta garbi, nik hemen nabarmendu nahi dudan ikuspegian bizia hori da. Bizia da elkarrekin gauzak egitea. Orduan, hori dela eta, nolabait zelula gabe ezin duenari egin bere funtzioa esaten badu diogu burujabea ez delako, ez dela biziduna, nolabait badago biziarekin lotu nahi dudan ezaugarri oso garrantzitsu bat galdu egingo genukela. Bueno, hori biologian askoz ere gehiago azaldu da. Bakarrik esan, nondik sortzen dien esaterakoan, bueno, hauek dira milaka mota virusenak, hau esan dut, bizidunak direla esaten dutenak ezetz. Nondik datozen esaterakoan, nolabait, hiru ikuspegi ero daude, eta hirurak zientzian ez dira erabaki zein den egokiena. Ez dago frogarik oraindik, esateko zein zan, benetako azalpena. Batzuentzako, virusak lehenik ikuspegia pentsatzen dute, eta pentsatzen dute biziaren sorrerak lehenengo izaki garrantzitsuenak virusak izan ziela errepikatzeko gaitasuna zutelako. Horiek izango lirateke, virus first edo virusak lehenik esango luketenak. Eta zentzu horret horiek esango lukete virusak zalantzarik gabe, ia-ia, biziaren sorreran, hau, orain dela 3500, 3800 urte ja bazeudela lurrean. Beste batzuk uste dute hala ere, agian, virusak ez direla hori, baizik eta regresio edo atzerabidearen teoriak esaten du virusak direla nolabait zelula osoetatik, degeneratu edo apartatu egin dien izakiak. Eta beste batzuk berriz esaten dute progresoa edo aurrerabidea nolabait, zelula konplexuetan badaudela gaitasuna, genomaren zati txikiak, askatzeko genomaren baitatik eta salto egiteko, eta horiek nolabait progresatu egin dutela, beraien errepikapena bultzatu eta areagotuko duen zerbait, airatu arte. Orduan, hiru teoria daude, agian hirurak dia egiak, virus batzuek, lehenengoa edo bigarrena edo hirugarrenaren evidentzia moduan ikuste ditugu, baina, eta agian egunen batean jakingo dugu hiruetako zein den egokiena, baina momentu honetan, hirurak daude. Adibidez, hauek, Didier Raoult, ez dakit, ezaguna egite zaizuen, baina da, Marseillako, mediku biologoa oso famatua egin dena hidroklorokinaren medikamentua bultzatu zuelako, gogoratzen zarete? Ba, eta Trumpek eta esan zutena, hori zala benetan, erantzuna. Bueno, honek, hauek idatzi zuten, ja, orain dela 10 bat urte, virusaren, izaera bizidunaren alde. Bueno, argi eta garbi, virusak gaixotasunarekin lotzea, normala da. Azken finean guk gure ikuspuntutik, ikuspegi antropozentrikotik begiratuta ezagutu ditugu virusak, hainbat eta hainbat gaixotasun, sortzen dituztelako, baina, bueno, esaten dut, eta uste dut, ez dela egokia bakar bakarrik horrekin, lotzea edo elkartzea. Eta zentzu horretan batzuk esan dute pasterren osteko garai bat edo aro batean sartu garela. Mikrobioak hobeto, ezagutzeko garaian bizi garen honetan, pasterren osteko garaia zer den, Agian komeni da komentatzea. Kontzeptu hau antropologian sortu zan, eta proposatzen du, gerraren planteamendu hori gainditu egin behar dela, virusen aurkako planteamendua, edo mikrobioen aurkako gerraren kontrako planteamendua, eta nolabait, ikusi behar dela beraien, ikuspegi positiboa edo kolaboratzailea. Adibidez, mikrobioen izaera modu positiboan begiratzen bada, orduan ez dira huts-hutsean etsai edo patologia sortzaile. Praktika eta logika higienistak esaten dute askok, horren tartean, Bordeleko Unibertsitateko Charlotte Brives, antropologo bat ibili da asko idazten, norbaitek interesa baldin badauka agian irakurtzeko, esaten du Charlotte Brives honek, higienismoa, antibiotikoen asmakuntza eta erabilera masiboa, zenbait mikrobio errotik kentzea, zaintza eremuen aseptiko egitea, elikagaien ekoizpen eta hazkuntza, eta orain arte beste hainbat praktika gidatu duen nekazal elikagai eta osasun politikak gaur egun berrikusiak dira eurek sortutako gizaki eta mikrobioen arteko erlazioen degradazioarekin batera. Orduan, etsaiak baino aliatuak edo lagun moduan ikusteko proposamena egiten du, eta beak aztertzen ditu nola nagusiki ekosistema kaltetuak berriztatzeko, ikerketa pilo bat dagoen, mikrobioen, gaitasunaz baliatuz, eta hainbat teknika berri, medikuntzan erabil daitezkenak. Bestalde, higienizazio delako horrek arazo larriak ere sortu ditu, gero eta gehiago azpimarratzen direnak. Ironikoa bada ere, gaur egungo medikuntzaren arazo larrienetako bat ingurumen eremu esterilak sortu izatetik dator. Mendebaldean gero eta esterilagoa den ingurumena ekoiztu du, planifikatu ez den eta ezin den natura ezabatzean datzana. Hau da, Sariola eta Scott Gilbertek aurten bertan idatzitako artikulu batean esaten dutena. Medikuek, erizainek, dentistek, petrikiluek, hainbatek testuingurune ezberdinetan erabili dituzte antibiotikoak eta erabilera hori gomendatu egin dute, baina erabilera horren ondorio latzak ikusten dira gaur egun. Jakina txertoak eta beste sendagai batzuen lorpena espero dela gaur egun, batez ere gauden egoeran. Gaixo dagoen jende asko dago eta epidemia bat dago eta beldurra dago. Baina horrekin batera ere medikuntzak bizi duen arazo bat da antibiotikoei erresistentzia itzela. Gero eta kasu gehiago daude non antibiotikoek ez duten eraginik egiten eta ospitalean gero eta erresistentiagoak egiten ari diren bakterioak eta beste mikrobioak eragindako gaixotasunak ikusten dira. Medikuntzaren hurrengo fase horretan askok ikusten dute mikrobioen beraien laguntza beharko dela. Eta hala nola, bakteriofagoak erabiltzea bakterien kontra izan da laborategi batzuetan aztertzen ari den teknika berritzailea. Fagoak dira bakterioen virusak. Virusak normalen deitzen zaie zelula eukariotetan sartzen dienei eta fagoak bakterietan sartzen dienei. Beste bat, eta nahiko ezaguna guztio, nahiko erradikala den arren, dira transplante fekalak. Askotan, azkenengo urtetan entzun ditugun, terapia modukoak. Bata zein bestea, mikrobioekin dugun erlazioetan oinarritzen diren teknika berriak dira. Gaur egun nekazaritzak eta laborantza kudeaketak bioaniztasuna galarazi du. Gaixotasun infekziosoak gehitu egin dira basoen galera eta habitaten zatiketaren ondorioz. Mikrobioak aldatu egin dira, antibiotikoak, desinfektatzaileak, metal astunak eragin duten presio selektiboen aldaketa dela eta baldintza egokiak bultzatu dituztelako mikrobioen aldaera arraroak eta berriak sortu dira, ezagutzen diren botikei erresistenteak direnak. Gainera, erresistentzia hau espero zena baino askoz azkarrago zabaldu da eta beharrezkoa da, medikuntzak eta osasun publikoak mentalitate aldaketa bat, lortzea, bultzatzea, nolabait, mikrobioekin dugun harremana aldatuz joateko, nolabait, ikusteko ze baliabide edo zer egon daiteken. Ahaztu egin zait hau pasatzea, uste dut ez dudala ezer galdu. Gutxi, ba, sentitzen dut, hau zan Sariola eta Gilbertek esandakoa, ingurumen esterilarena, eta holobiontea, horrela idazten da, ba, espezie ezberdineko zelula osatutako izakia. Hau da batez ere mikrobioen biologiak bultzatutako, ba, ontologia aldaketa ikaragarri bat, holobiontearen proposamena. Hau etorri zan esanez, ba, bizidunak ez garela individuoak, bizi garenak aparte, baizik eta guztiz dependenteak garela eta kasu askotan ia-ia ekosistema modukoak direla. Orduan, holobionte hitzak, nolabait jasotzen duen ideia da, ba, animaliak adibidez, edo landareak, baina animaliak, ba, zelula anitzeko bizidunak, ez garela guztiz homogeneoak eta ez garela guztiz homogeneoak, baizik eta oso heterogeneoak, eta gainera ez garela espezie batekoak bakarrik, baizik eta espezie anitzekoak, multispecies esaten dute askok. Orduan, horiek, kontutan hartu behar da, interesatzen zaiguna orduan da, erlazio simbiotikoa horiek ezagutzea, eta batez ere ezagutzea zeintzuk izango dian mutualistak edo ba, onak izango dianak edo kalterik egingo ez digutenak, edo behintzat komentsalak, hau da, horiek dira Mariok esate zuen bezala hemen egon daitezken virusak, baina ez ditugunak nabaritu ere egiten, eta zeintzuk diren parasito, ba, kaltegarriak, nolabait, ba, horien ezagutza areagotzeko edo ulertzeko. Orduan, holobiontearen proposamenak aldarrikatzen duena da hori, zelula anitzeko izakiak edo sistema, garela, organismo ingurumen, sistemak. Beste ekarpen bat, bide honetan da nicho eraikuntzaren teoria. 5 minutu seguro. Bueno, lagun bat gutxiago. Utziko dut, zera, eta, ba, nicho eraikuntzaren teoria, eta hemen, ba, hau eboluzioaren teorian garatutako teoria bat da, eta esaten duena da nolabait, organismoaren eta ingurumenaren arteko, erlazioa dela, dialektikoa, eta organismoa ezin dugula esan hautespen naturalak hautatutako zeo zer dela, ba, organismoak berak aldatzen duenean ingurumena nolabait bera hautatuko duen hautespen presioa aldatu egiten duelako. Orduan hori batez ere esaten du. Eta horren ikuspegi horretatik pentsatzen badugu zer den bizia, dena aldatzen da, ze ezin dugu adibidez pentsatu organismo bat zer den bere ingurumena zein den kontutan hartu gabe. Eta ezin dugu osasuna edo gaixotasuna zer diren pentsatu ingurumenarekin, kontuan, egon gabe. Orduan, bueno, hau esan dut. Azkar, azkar, 10 minutu behintzat utzi behar didazue. Azkar, azkar esango dut, ba, interesgarria egin zaidala komentatzea nola, gaixotasunen historia bat ere egin daitekela, eta historia hori oso interesgarria da soziala delako, derrigorrez ezin delako huts-hutsean biologikoa izan. Gaixotasunen historia egiten duten, medikuntza soziala lantzen duten adituak eta antropologia medikoa egiten dutenak, esaten dute, ehiztari biltzaileen artean ez zeudela gaixotasun infekziosorik. Beraien bizitza latza izango zan, zauriak egongo zian, eta gosea, klima arazoak, harrapariak, batzuetan infektatuko zitzaien, zauriren bat, batzuetan jango zuten infektatuta zegoen zerbait, baina ez zegoen infekzioa transmititzen duen, ba, ez zera, gaixotasun, transmisio gaixotasun moduan, gaur egun ezagutzen dugun moduan. Ez zuten katarrorik, esaten dute, eta, hortarako ostalari anitzak behar direlako. Orduan, guk gaur egun ezagutzen ditugun gaixotasun infekziosoak sortu zian orain dala 12.000 bat urte. Eta sortu zian, ba, gizakia, ba, ehiztari biltzaile izatetik, ba, bizitza sedentarioa egiten hasi zenean. Hau da, pilaketa, nagusitu zenean, animaliekin batera bizitzen hasi zenean, Elikagai askoz ere eskaxeagoak, nutriente askoz ere gutxiagorekin jaten hasi zenean, behintzat hori esaten dute aditu medikuek, ehiztari biltzaileen elikadura agian gosea pasako zutela, baina jate zutenean hobeto jate zutela, besteak baino, eta bueno, kontutan hartu, hau askotan eta askotan kontatu digute hemen progreso bat zegoela. Ez, ez, azkenean gizakiak ibili beharrean janariaren bila lortu zuen, ba, berea, ba, janaria eta ekoizteko eta gordetzeko baliabideak. Bueno, segurasko pauso hori ez zan izan progresoa, baizik eta behar beharrezkoa, imposiblea zelako ezinezkoa aurrera egitea lehengo, ba, zera, egoeran, baina bere ondorioa izan zan hori, ba, gaixotasun infekziosoak. Eta, bueno, ezagutzen ditugun, gaixotasun infekzioso gehienak zoonosiak sortutakoak dira. Ez, nola, orain dela hemeretzi, orain dela, ba, 200 urte, hemeretzigarren mendean hasi zan nolabait, Koch eta Pasteur bezalako medikuekin, gaixotasunen teoria mikrobianoa, eta esaten da, ba, hor nolabait buelta eman zitzaiola gaixotasun infekziosoei 200 urteko puruan, ba, nolabait txertoen eta antibiotikoen bitartez, ba, behintzat herrialde batzuetan lortu zelako, hori, ba, gainditzea. Baina kontutan hartu, beste, medikuntza soziala egiten duen beste aditu batek, Thomas McKeown, esaten du, bueno, hau oso gutxi gora behera egindako, sailkapen batean, gaixotasun motak, ba, sailkatu daitezkeela hirutan. Ba, alde batetik jaiotzetako gaixotasunak. Baina horiek dira, ba, konstitutiboak, geneetan edo etor daitezkenak, eta horiek dira gutxienak. Bigarrenak izango lirateke infekziosoak, eta hau McKeown eta beste epidemiologo bat, Abdel Omran deitzen denak, lotzen dute hau pobreziarekin. Gaixotasun infekziosoak beti lotzen dira, ba, egoera pobreziarekin lotutako egoerekin. Beak Abdel Omranek esaten du, the age of pestilence and famine, pestilentzia eta gosetearen aroarekin lotu behar ditugula. Eta hirugarren bat, beak esaten du, ba, gizakiak eragindako gaixotasunak, eratzen dutela. Hau da, aberatsen gaixotasunak, tabakoa, gehiegizko elikadura, gehiegizko sedentarismoak eta abar, eragiten dituzten, gaitz edo gaixotasun degeneratiboak. Abdel Omran honek esaten du, ba, orduan hor bi trantsizio daudela, eta hauek deitzen die trantsizio epidemiologikoak. Alde batetik, ba, gaixotasun infekziosoak sortu zian, sortu zuen, zerak, trantsizioa, eta bigarrena, gaixotasun infekziosoak, ba, nolabait, ba, kontrolatu eta beste gaixotasun batzuk sortu zian trantsizioa. Hau da Abdel Omran, eta gauza bat esan nahi nuen, hemen daukatena. Ez dituzten ja, mugitzen. Ez, atzera egiten? Eh? Ez, geratu egin da. Orain, a ber. Ah, bai. Bale, bai. Ah, trabatu egin da. Trabatu egin da. Bueno. Bueno, bukatuko dut, zea, ba, bai, ez dakit nola egin. Bueno, Lewontin eta Levinsek, bi biologo evolutibo oso famatuk, trantsizio epidemiologikoari buruz esaten dute artikulu txiki batean, ba, hogeigarren mendeko erdialdean, nolabait sekulako euforia egon zala medikuntza eskoletan, pentsatu, hauek dira, pentsatu zutelako, ba, gaixotasun infekziosoak betirako, bukatuta zeudela, eta beste gaixotasun batzuetara, ba, dedikatu behar zirela, medikuak edo ikasleak. Ba, izan, ba, minbizia, bihotzeko gaixotasunak eta abar. Bueno, hauek, oso, artikulu, zera, gordina eta ironikoa eta egiten dute horren kontra. Ja, ba, bi mila eta, ba, bi milagarren urtearen hasieran. Bueno, inondik inora ez dela eman trantsizio epidemiologiko hori, mundu osoan. Trantsizio epidemiologiko hori bakarrik gertatu delako mundu aberatsean, eta orain gainera ikusten dugu hemen bertan ere ez dela gertatu trantsizio epidemiologiko hori. Zeren eta gero eta gehiago globalizazioa dela, klima aldaketa dela, ikusten dugu berriz ere itzuli egin direla. Bueno, hori komentatu nahi nuen. Hauek dira Harper eta Armelagos egindako tabla bat, gaixotasunena, interesgarria da, bai, eta ikusten dituzue hiru trantsizioak. Hirugarrenean beraiek postulatzen dute edo planteatzen dute gaixotasun infekziosoak itzuli egingo direla, batez ere hiesa kontutan hartuta inposiblea zan esatea gaixotasun infekziosoak desagertu egin direla munduan. Eta ez dakit zenbat, 2 minutu. Falta zidan. Bueno, a ber, bukatzen. Eta, bale. Bakarrik esan, adibidez, Fernando Valladares bezalako adituak ibili diela, CSICeko biologoa da, ibili diela esaten behin eta berriro, pandemia garaian, irakurri bere gauzak eta begiratu bere bideoak, oso interesgarriak dira. Batzuk ahalegin egin dugu, esaten du, ohartarazteko habitaten suntsiketa eta bioaniztasunaren galera daudela zoonosiaren agerpenaren erroan. Eta horien aurka balioko duen txertoa nahi badugu, egin behar duguna dela aniztasun biologikoaren kolapsoa lehengoratu. Hau da, berriz ere kontutan, itzuli, nolabait oreka ekologiko batera. Honekin, a ber, uzten didan gehiago egiten, antzeko ideiak, esan dute Bruno Latour eta Donna Haraway, baita ere pandemia garaian hauek, kongresu ikaragarri bat egin zuten dena online Zoomen bitartez, Alemaniatik, eta holako hitzak hartu nizkien, hola, hitz egiten zuten bitartean. Lurreko kideak gara, terrestrians esaten du Bruno Latourrek, eta lurrean lur hartu beharra dugu. Eta Donna Harawayek esaten zuen helburua dela bizi eta hil lurrean bizi izan diren guztiekin. Eta hilkorrak garela gogoratu. Hori adibidez esaten du baita ere, eta ja honekin bukatzen dut benetan. Olga Tokarczuk, ez dakit nola esaten dan, Nobel, zera, literaturako Nobel saridunak, The New Yorken argitaratu zuen artikulu oso eder batean. Virusak gogorarazi digu, esate zuen, azken batean hain sutsuki ukatu dugun hori. Sorkari gaixo berak garela, materia hauskorrarenarekin egindakoak, hiltzen garela, hilkorrak garela. Gure humanitateak ez gaituela besteengandik bereizten, ez garela salbuespen, baizik eta mundua sare itzel modukoa izanik, bertan gaudela, beste izakiekin korapilaturik eta elkarturik, dependentziazko eta eraginezko hari, ikusi ezinez. Eta abar, eta abar. Antzeko ideiak jaso ditu Olgak, artikulu horretan, eta oso artikulu polita da, rekomendatzen dizuet. Hau da Charlotte Brive, esan dudana, naturaren gaia utzi egiten dut, eta bukatzeko, bueno, planteatzen nuen batez ere, esaten dugunean, zer den gaixotasuna, ea erabili dezakegun, ideia hori, natura bera gaixotu egin dela esateko. Eta zaila da esatea horrelako, baieztapen handia, natura osoari buruz. Baina, galderak zalantzarik gabe honela bukatu nahi nuen, badu esangura filosofikoa eta badu baita ere esangura praktikoa. Canguilhemek esaten du osasuna ez dela ezagutzen galtzen den arte. Eta zentzu horretan zeo zer, ikusi dugu, pandemiarekin. Berak hori esateko René Leriche medikuaren hitza aipatzen du behin eta berriro. Osasuna organoen isiltasunean bizitzea da. Hau da, organoak negar egiten dutenean, orduan konturatzen gara osasuna nolabait apurtu egin dela. Berak esaten du osasuna ez dela ezagutzen osasuntsu bizi garenean, baizik eta gaixotzen garenean dakigula lehen osasuntsu bizi ginela. Eta zentzu horretan pandemia honek naturaren krisialdi sakona erakutsi digu eta nik uste dut ozen erakutsi digula. Eta hor geratu zaizkit gauza batzuk, baina bueno, hemen bukatzen dut. Ba, eskerrik asko. Eskerrik.